Indiabak eta arrautza. Azpeitiar gazte bat, Habanarako gogoan edo, bere herritik irten eta Donostiran abiatu zen. Area ailegatutakoan, sekulako ekaitza omen zegoen eta itsasontzia ezin irten 15 egunerako atzeratu zuten irteera. Orduan gaztea, zer egin etzekiela, taberna batera joan zen. Eta hantxe, arrautz pare bat eskatu zuen. Arrautza jan, eta ordaintzera zijoanean konturatu zen, momentu horretan xosik ez zuela. Eta tabernariari esan omen zion, bueltatzen nahi zenean ordainduko izkizut arrautzak eta. Tabernariak, tira. Gaztea Habanara joan zen, urteak eman zituenan, eta halako batean etxera berriro bueltan zetorrela gogoratu zen zorrarrekin. Tabernara joan, eta tabernariari esan zion, zorra ordaintzera zetorrela. Eta tabernariak, ongi, hasi zen bere kontuak egiten. Eta bere kontuak nahiko arraroak ziren. Kontxo, bi arrautzoiek, prigitu beharrean, txitak egin banitu, txita horietatik bestein beste arrautzaterako nituen olioak egiterakoan. Olio horiek erdiak saldu, eta besteak arrautzetarako, handik bestein beste, eta hasi zen kontuak egiten, eta puzten, eta sekulako kontua egin zion. Gazteak, baina nik ez dakat hainbeste diru, hori ordaintzeko momentu honetan, eta gainera ez dakit dirutzen zait nahiko ondila zorra eta tabernariak, zorrak ordaintzeko dira, bestela salatuko zaitut, eta alaxe salatu egin zuen. Gaztea, herrirako bidean, han nun eta lagun bat egin topatu. Eta lagunari azaldu zion bere kezka, eta kontxo, lasei, ni joango naiz, irekin juiziora, eraman abokatu moduan eta konponduko gea. Aiatu zen juizio eguna, tantxe, epaitegian, enak, eta gaztea bere lagunaren zai, zetorrela, eta epailea, zer, hasiko gea edo, nire laguna etortzekoa da, baina atzera zen nahi da, dena, eta guantxa ailegatuko da, eta halako batean ailegatu zen. Gazte hau, eta epaileak, nondik gator? Hemen ire zai eta, barkatu epailea jauna, baina justo nengoen etxean, indiabak babarrunak egosten, gero ereiteko. Eta epaileak, nola? Ezinezkoa da egositako indiabak ereitea. Alaxe, frigitutako arraultzetatik ezin txitarik atea. Eta alaxe amaitu zen epailea, eta gaztea libre, bere etxera bueltatu zen, eta tabernaria, hantxe, gelditu zen, bere taberna zerbitzen eta arrautz gehiago pregitzen.